Gero hemen izan, aste santu ebe, riguroso. Zer ospatuten zenduen orduan aste santu? Orduen, gehienak traje barrie. Estrenetan zan, ez da? Traje barrie gehienak. Orduen, urte guztien ezinak etorten mesara, aste santuen mesara etorten ziren. Arrastiko, lesbiarrak iten. Eta elizkitzunek eta zer izeten ziren, eguen gurenen azite? Bai. Eta entortit izan, kanpoko fraile bat. Edo izitzen pasionistia, edo izitzen karmeletia. Bai, harrikebo, ematen zuen sermoiak, eta gu, sinistute, bueno, hola txixiko daga, bai. Eta prosesinorik eta holan itzen zan hemen, este santuan? Bai, edo izatik urten, eta ez da zino buelta guztie, bai, ordu erdin gero, joate zan, bai. Eta nortzuk izeten ziren? Nortzuk egiten ziren imaginek eta eroaten, edo gure banak izeten zan, edo izentaute egoten zan? Enesako beharrak egiten zuen gizon bat, eta harek egiten bueno, San Juan eraten fulano eta fulano, Dolores eraten fulano eta fulano. Eta niri bat tokiaten urte batzutan ibiltia. Eta bueno, posik.